Egun on guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldi honetara. Nerekin batera Izaro Alkorta, Izaro Elorza daukagu, barkatu. Azpitiko alkatearekin hastuta, barkau. Izaro Elorza daukagu, Oñatiko alkatea eta udaleko ordezkaria. Eta biok batera etorri gera onera berri on baten berri ematera. Gure ustez herri ikuspegitik benetan berri ona da hau, elkarlanerako adierazi dugun prestutasunagatik eta aldi berean ere erakunde desberdinak gai garelako adostasunetara heltzeko herriaren mesedetan. Eta hortaz, benetan gaurko adostasun hori balio handia ematen diogu eta horregatik irudikatu nahi izan dugu gaurkoan eta hemen gaude inguratuta eudeleko hainbat ordezkari eta aldi berean ere gobernu kontseiluko hainbat ordezkarirekin. Garrantzi handia ematen diogu gaur lortu dugun adostasun honi. Nik Izarori hitza eman aurretik azaldu nahi nizueke testu ingurua zein dan eta adostasun hori zein dan ere. Foru funtsaren ikuspegitik 1984 urtean erabaki zen zein izango zen banaketa, badakizue nola egiten dan, alde batetik dago kopuruaren arabera herriei banatzen zaie diru kopuru bat, foru funtsarena, baina aldi berean garai hartan erabaki izana zen herri txikiek, 1100 biztanle baino gutxiagoko herri txikiek bazutela ahuldade bat gainontzekoek ez zeukatena eta haiei laguntzeko beste kopuru bat ere erabaki zen. Kopuru hori finkoa izatea erabaki izan, garai hartan foru funtsaren araberakoa ez izateko hain justu beherakadaren bat etorriko balitz horrelakorik ez sufritzeko. Beraz, kopuru finko bat erabaki izan garai hartan. 1,2 suposatuko zuen kopuru hori finko bezala, garai hartako pesetatan, denboraren poderioz ere kopuru hori finko bilakatzen edo finko mantendu da urte hauetan guztietan zehar, eta foru funtsak berriz gora egindu nabarmen urte hauetan guztietan zehar. Garai hartan 1,2 zena, biztanle kopuruaz apartekoa 1,2 zena, gaur egun 30 urte beranduago 0,32 da. Hortaz, Gipuzkoako udal txikiek azkeneko urtetan eskaria egin diote Gipuzkoako foru aldundiari honen inguruan gogoeta egiteko eta erabakiren bat hartzeko hain justu udal txikiek behar bereziak dituztelako eta azkeneko urtetan beraiei egiten zitzaien ekarpena nabarmen behera joan delako. Guk helburu bezala edo horrelako lanketa bat martxan jarri degunean ikusten genuena zen helburua bilatzen zela bat herri txikiei nahikotasun finantzieroa eskaintzea, hala behar dutelako, bertako herritarrek ere merezi dutelako nahikotasun finantziero hori eta aldi berean ere zerbitzu egokiak jasotzea eta aldi berean lurralde orekaren ikuspegitik benetan Gipuzkoako foru aldundiak egindako ekarpenak behartzuela ere izan orekatua. Hori horrela izan da, eudelek eskakizuna luzatu zigun, honen inguruan gogoeta egitearena, abenduan jarri genuen martxan lanketa hori, lanketa tekniko bat izan zana, eta martxoan adostasunera iritsi gera, eudel eta Gipuzkoako foru aldundia. Eudelen barruan egindako lanketa bat izan da. Gipuzkoako foru aldundiarekin partekatua izan dana. Orain 11etan izango dute bilera eta hor berretxiko da, eta adostu dutena da hain justu, hemendikan aurrera, alegia datorren urtetik aurrera foru funtsaren banaketa egiten den momentu horretan, alde batetik biztanleria kopuruaren arabera banaketa egitea, baina bestetik ekarpena egiten zaiena 1100 biztanletik berako herriei 1,2 izatea. 1,2 eta horretaz gain, 1,2 hori ere banatzea berdin 1100 biztanletik berako herri guztiei. Hori da hartu den erabakia eta hori da adostuko dena orain 11etan egongo den bileran. Eta hori nola gauzatuko da, hain justu foru funtsa arautzen duen arauaren aldaketa bat eginda, batzar nagusietan eramango duguna. Hemen badago adostasun politiko oso zabal bat, nabarmen bat, eta hori azpimarratu nahi dugu gaurkoan. Baina adibide bat jarri nahiko nuke Izarori hitza eman aurretik. Adibide bat, herri batena, 150 biztanleko herri baten adibidea jarriko nuke. Gaur egun biztanle kopuruaren arabera jasotzen duen ekarpenaz gain, orain arte 84.000 euro jaso
ditu, beti, finko. Banaketa berri honekin jasoko duena 254.000 euro izango da, biztanle kopuruaren arabera jasoko duen beste horretaz gain. Ikusten dezue, noski gorakaeda izango duela honek. Eta hortaz, honek adierazten du ere batzuk gehiago jasoko duten bezala, beste batzuek ere gutxiago jasoko dutela. Eta horrek adierazten du Gipuzkoan eta Gipuzkoako herriek eta eudelek berak ere nola gogoeta hori ere Gipuzkoako Foru Aldundiak egiten duena lurralde orekarena, nahikotasun finantzieroarena, herri txikiek eskatu dutena bere egin dutela erabat. Hortaz, benetan nik uste dut erakunde bezala, erakunde arteko elkarlan hau, adostasun hau azpimarratzekoa dela eta danok bat egiten dugula helburu hauekin, alegia herri txikiek merezi duten nahikotasun finantzieroa, egiten dioten ekarpena gure lurraldeari eta gure lurraldeko biztanle guztiei ongizate integralaren ikuspegitik eta aldi berean ere danok merezi ditugula zerbitzu onak. Horretan jarri nahiko genuke gaurkoan azpimarra eta benetan zoriondu lantalde hauetan parte hartu duten guztiei, ze prozesua izan da azkarra abenduan hasi eta martxoan bukatu. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik azpimarratu konpromiso honi ere eutsiko diola etorkizunean, alegia elkarlanean gauzak ondo egiteko gai gera eta elkarlanean benetan gure herritarrei ekarpena egiten diogu eta hori adierazte ere nik uste mezu oso egokoia dela gure herritarrei begira. Izaro, hemendik aurrera, zeuei eskerrak emateaz gainoan hitza ematea ere dagokiet. Eskerrik asko, Eider. Bueno, azkenian uste dut gauza berdintxuak esango ditugula, baina bai, behintzat eudelen ordezkari moduan, eudeletik egiten dugun irakurketa adieraztia, ez? Eta alaxe da, Gipuzkoako udeleko lurralde batzordiak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak 1.000 biztanletik berako udalerrien finantziazioa bermatzeko akordioa lortu dugu. Akordio hori funtsian 1994 geroztik 15/1994 foru araua behar bezala ez aplikatzetik dator. Bertan jasotzen baita udalak jaso beharreko foru funtsaren 1,2 tamaina horretako udalerri horiei dagokiela. Herrialdian, 32 udalerriri eragingo diote akordio horrek. Kontuan izan behar da, aipatu den moduan, udal txikietan aurrekontuaren zatirik handiena langileen eta funtzionamendu gastuetara bideratzen dela. Hemendik aurrera, baliabide gehiago izango dituzte beraz, beraien zerbitzuak modu eraginkor eta efizientian emateko. Eta baita zela ez, auzokideen eskarei hobeto erantzuteko. Beraz, 32 udalerri txikienentzat eta guztiek kopuru berdina jasoko dute. Udale jasotzen duten foru funtsaren inguruan, hala ere, hausnarketa zabala behar da. Eta hau, bide baten hasiera izan dadin nahi dugu. Gipuzkoako udelen ordezkatuta gaudenok, jarraituko dugu, adostasuna oinarri hartuta bidea urratzen eta gainerako erakundeekin elkarlanean. Akordio hori eta hortaz udalerri txikiei dagokien nahikotasun finantzario hori etorri da Gipuzkoan legegintzaldi honetan dagoen udal errealitate berria kontuan izan da. Akordio honek udalen autonomia eta nahikotasun finantzariorako bidea markatzen du. Hasiera bada. Alkatiek, kasu honetan, elkarrekin lan egin dugu, Gipuzkoako herritar guztiei mesede egingo dieten akordioak lortzeko, lurraldeko udalerri guztien aurrera bide sozial eta ekonomikoaren alde. Txikienetik, handienera. Udalagaren aldetik, helburu komunak ditugulako, gure herrien eta hirien ongizatian eta bizikalitatean aurrera egiten jarraitzea, inor atzean utzi barik. Hortaz, gaur lortu dugun akordio hau, ez litzateke posible izango, gaur egun eudeleko lurralde batzordian dagoen ordezkaritza egongo ez balitz. Así que, bueno, badan hori, eskerrak emutia geure aldetik baita. Eta, hoiz. Labur, azpimarratu nahi nuke gazteleraz, el objetivo de este acuerdo que hemos alcanzado es dotar de suficiencia financiera a los municipios más pequeños del territorio de Guipúzcoa, a los municipios de menos de 1.100 habitantes, puesto que necesitan recursos para hacer frente a los servicios públicos que deben ofrecer y al mismo tiempo también buscar el equilibrio territorial. Consideramos que es muy importante el acuerdo que hemos alcanzado
hoy entre Eudel y la Diputación Foral de Guipúzcoa, y desde luego nuestro compromiso de seguir avanzando en ofrecer los mejores servicios posibles a nuestra ciudadanía y, por supuesto, conseguir alcanzar acuerdos con diferentes instituciones, puesto que es la mejor aportación que debemos hacer o que podemos hacer. Por tanto, le damos mucho valor y mucha importancia al acuerdo que se ha alcanzado hoy y felicitamos a todas las partes que han participado en ella. Listo. Galderaren bat egongo balitz. Bai. Pixka bat agian jakina zen eta azaldu duzu, baina 1984 horretan ezarrita zegoen 1,2an. Zer gertatu da hori behar bezala peseta eta euroaren arteko aldaketa izan zen, edo pixka bat ez dut oso ondo ulertu zer gertatu den orain berriz 1,2 hori berriz ezartzeko? Bai, garai hartan kopuru garai hartan kopuru finko bat erabaki izan eta izan zen 1,2, baina kopuru finkoa ez zan aldatzen denboraren poderioz, bai, baina garai hartan 1,2 izan zana gaur egun 0,32 bilakatu da, bai. Orduan, kopuru finko hori mantentzen junda urte guzti hauetan zehar, baina foru funtsa igotzen junda. Baina kopurua finko mantendu da denbora guzti honetan zehar. Kalkulatzeko garaian 1,2 izan orduan. ¿Cuánto se incrementa, me puedes decir en castellano, cuánto se incrementa este fondo para los municipios de menos de 1.100 habitantes? Sí, el fondo que se destina a los municipios de menos de 1.100 habitantes, bueno, una breve explicación, es que el año 1994 se fijó, aparte del número de la aportación que se realiza por el número de habitantes del municipio, había una aportación más a los municipios de menos de 1.100 habitantes. En su día, el año 1994, se fijó en función del 1,2%, pero era una cuota fija. Durante todos estos años se ha mantenido esa cuota fija y este año lo que se ha decidido, o lo que se va a decidir ya en forma a las 11 en la reunión que van a tener el Consejo Territorial de Finanzas, va a ser que será el 1,2% y ese 1,2% va a ser un porcentaje, por tanto no una cuota fija, ese 1,2% se va a repartir también por el número de municipios que hay de menos de 1.100 habitantes. Por lo tanto, para todos el mismo importe, pero siempre el 1,2%. Por tanto, el incremento es muy considerable. He puesto un ejemplo de un municipio de 150 habitantes que hasta ahora percibía 84.000 euros y a partir de ahora sean 244.000 euros. Siempre en función del fondo foral, por supuesto, es un porcentaje. Bestelako galderarik ez baldin badago, bukatzutzat emango genuke, eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela. Izaro, zuk agian zerbait gehitu nahi duzu? Ez, bueno, apurtxo bat aipatzia hori, ez? Bere gunean hartu zen adostasun horren baiken, espiritu hori gure izan dela apurtxo bat ekartzia eta zuzenketa bat egitea. Bere gara izan zentzukan horrek gaur egunera be ekartzia, ez? Eta finko izan beharrean portzentai hori irudikatzea eta horren baitako banaketa bat egitea. Eta hori izan da, momentuz lortu dugun akordioa, jakin badakigu, aurrera begira, ez? Urratz gixau eman beharko diala, baina akordio importante bat izan dela, uste dugu. Hori da, laguntzat. Eskerrik asko guztioi. Venga, ba.